Kaixo kazetaguneko adiskideak. Zelan zaudete, eneko nauzue eta nire lankidekin batera kazetaguneko lantaldearen partenaz. Eskerrik asko bertan egoteagatik eta gaur zeuen etxeetan, zeuen mugikorretan, zuzenean gaude kazetaguneko hitzaldietan zuzenean. Beraz, eskerrik asko kazetagunea osotzen dugun lantalde partearen guztiaren partetik. Beraz, ekin diezaiogun bada gaurko gaiari dagokionez. Eta zein da gaurko gaia? Gaurko gaia deskonexio digital. Hau da, ezagutu zeintzuk diren deskonexio digitalaren onurak eta inguru guzti haueko gauza asko. Beraz, gurean gaur deskonexio digitala. Hala ere, hasi baino lehen gogoratu, deskonexio digitala bai, baina gauza da, gaur egun teknologia digitalek onura asko dauzkatela. Bai mugikor, tablet, ordenagailu, sare sozial, baina gauza da, gai inguru guzti hauen inguruan ordu asko sartzen ditugula. Eta honek askotan eragin negatiboak dauzkala. Beraz gaur ere, eragin negatiboak ikusiko ditugu. Hala ere, nik estadistika batzuk emango dizkizuet. Hau da, bizitza digitala. Hau da, egunean 6,5 eta 7 ordu bitartean ematen dizkiegu teknologiaren inguruan. Helduek. Aisialdirako zer erabiltzen dugu normalean? Normalean mugikorra beti ere, baina gogoratu. 6,5 eta 7 ordu bitartean. Horrez gain, interneterako sarbide, hau da. 16 urte eta 74 urte bitartekoek 186 baino gehiagok. Eguneroko erabilera 6 ordu eta 38 minutua. Gailua mugikorra, 188. Eta jarduera ohikoenak mezularitza eta erosketak. Horrez gain, adinaren arabera, gazteek 15-29 urte bitartekoek 7 ordu baino gehiago pantailen aurrean. Nerabek 181 baino gehiagok 2 ordu baino gehiago ematen dituzte pantailen aurrean. Eta normalean, generoari dagokionez, emakumeek gizonek baino gehiago. Joera gora doa eta beti ere gailua, beti ere mugikorra errege. Hau da, smartphonea. Hala ere, estadistika gehiago ikuskatu nahi badituzue gogoratu bai, ineko horrian sartu zaitezketela, edota Eustat ere hor daukazuela eskuragai. Beti ere estadistika zaleak bazarete. Adibide gehiago, nerabeak, gazteak, 188 baino gehiago telefono adimenduna edo smartphonea daukate. Eta pantailen aurrean nerabek 4,7 ordu. Zein da arazoa 153 baino gehiagok antsietatea sortzen dutela telefonoa eskuetan ez badute. Beraz gogoratu, telefonoa esteko telefonorik antsietatea. Horrez gain, sare sozialek. Neraben 182 baino gehiago sare sozialak egunean ikuskatzen dituzte. Pantailetan denbora 2,6 ordu eta normalean zeintzuk dira sare sozial erabilenak Instagram eta TikTok. Azken finean zein da arazoa, nerabe hauek bai Instagram edo TikTokerako sarbidea ez daukatenean
antsietatea joerak dauzkatela. Eta zein da ere arazoa, 22% bakarrik jaso dutela, hau da, sare sozialen inguruko erabileraren heziketa. Beraz gogoratu, sare sozialek eta heziketa batera daudela. Azken finean gauza guzti hauen arazo eta depresioa dago. Eta orokorrean hitz egiten badugu, hau da, interneten erabilera 16,4 biztanleriaren ia 100%, 25-34 talderik aktiboena, 175, 35 eta 44 ia 100%, eta 35-64 ja hortik ere 80 baino gehiago, baina jisten doa. Emaidozu, estoy en directo una charla, eta barkatu zuzenekoak izan dira hauek, eta 164tik gora sartze ugari, 173, beraz gogoratu joera gaur egun gora doala grafikoan ikusten duzuen moduan. Barkatu, baina jendea sartu da eta zuzenekoak izan dira horiek. Gauza da, internet, sare sozialak eta gero eta gehiago erabiltzen ditugula, bai helduak zein gazteak. Ondorio negatiboak, bai, antsietatea eta estresa, lo arazoak, gizarte isolamendua eta produktibitate txikia. Beraz, pantailek ere beren ondorio negatiboak dauzkate. Adibidez, 156 baino gehiago buruko mina edo beginekea. 130 oheratu aurretik mugikorra erabiltzen dute eta orduan lo arazoak izan dituzte, bakardadea eta ariketa gutxiago egitea. Beraz gogoratu, menpekotasun, antsiedate, depresio, gizarte isolamendu, lo arazo, beraz askotan dinozuetan nik zergaitik egiten dut lo txarto, bazken finan askotan mugikorra asko erabiltzen dudalako. Beraz gogoratu, azkenean helduak bai, helduak gara, baina nerabek ere, kontu hauek ere kontutan izan behar dituzte. Izan ere, arrisku fisiko eta mental asko sortzen baitira. Osasun mental eta emozionala, menpekotasuna eta baita ere arazo fisikoak, depresio, estres, antsietate, errendimendu akademiko gutxi, konzentrazioan zailtasunak, ikusmen arazoak, bizkarrean lepoan, azken finean ondorio eta arriskuago sartu daitezke teknologia gehiegi erabiltzen dugunean. Loaren nahasmenan, isolamenduan, sozializazioan, mendekontasun eta guzti honek dakarren hiperkonektibitatea. Beraz, guzti hau kontuan izan behar duzue. Beraz, hau azaldu eta gero, zein kontzeptu dakarkigu burura deskonexio digitala edota detox digitala. Hau da, deskonexio digitala edo detox digitala deritzona. Eta zeri deritzo desintoxikazio digitala teknologiaren gehiegizko erabileratik etenaldi, kontziente eta borondatezkoa. Hau da, bai telefonoa, bai mugikorra, sare sozial ordenagailuak, bai erabiltea, baina beti ere oreka dilatuz. Azken finean, hau da, teknologia gehiegi erabiltzearen aurkako aukera, baina beti ere kontzientea eta gu nahi dugulako, borondatezkoa, berriz horri deritzo
detox digitala. Azken finean, gailu elektronikoak erabiltzeari ustea kontzienteki eta borondatez. Zertarako estresa murrizteko, ohitura osasungarriak hartzeko, eta azken finean ez da teknologia ezabatzea, ez, baizik eta teknologiak dakazkigun eragin negatiboak gutxiestea, baina beti ere borondatez. Detox digitalaren seinaleak edo nomofobia, hau da, telefonorik gabe geratzeko beldurra, nomofobia. Fabin deditzona, hau da, norbaiti kasurik ez egitea telefonoarekin gaudelako, telefonoa eskuan daukaguleko, eta baita ere askotan jasaten dugun lo egiteko arazoak, konzentrazioan zailtasunak, antsietatea. Beraz, hiru horiek detox digital baten seinaleak. Onurak detox digitala praktikan ipintzen badugu, onurak zeintzuk izan daitezke, hau da, desintoxikazio digitala praktikan ipintzen badugu, osasun mentalan hobetzea, sedentarismoa murriztea, ikusmenari atsedena ematea, konzentrazioa eta sormena areagotzea, eta sozializazioa, pertsonen arteko harremanak hobetzea. Eta horren artean, estresa eta antsietatea murriztea, hobeto lo egitea, konzentrazio, produktibitate eta lagunekiko, jendearekiko elkarrekintza sozialean kalitatea hobetzea. Horiek onurak. Eta horren artean, argitasun mentala, erabaki hartzea, ongizate fisikoa, eta beti ere geure buruarekiko reset digitala egitea, eta berriz ere inguruan daukagun jendearekiko birkonexioa. Horiek onurak, detox digitalaren onurak. Beraz, gogoratu, osasun mentalan, konzentrazioan, osasun fisikoan, harremanetan eta produktibitatean, ondorioak izan ditzakela detox digitala deritzona. Eta horretarako, zer egin dezaket horretarako? Deskonexio denborak ezarri, jakinarazpenak desaktibatu, hau da, notifikaziones dalakoak, zaletasunak askatu, garbiketa teknologikoa burutu, pantailarik gabeko guneak edota denbora tarteak sortu, lana bukatzen dudanean mugikorra albo batean utzi, eta horretarako detox digitalak aplikazio batzuk ditu atzean. Mugikorra bai, erabili bai, baina aplikazio batzuei esker detox digitala aplikatzea edo burutzea. Eta azken finean, pantailarik gabeko guneak, jakinarazpenak, betiko erlojua erabiltzea, denbora mugak ezartzea, horretarako kontrol aplikazio batzuk erabili ditzakezu ez. Normalean, mugikorrean, tabletean, baina baita ere ordenagailuan. Hala ere normalean mugikorra erabiliko duzue. Izan ere, azken finean, mugikorra da beti ere atzean daukaguna. Itxaron, pizka bat, momentu bat. Barkatu baina pantaila joan eginda, bertan gauz, aurrera. Eta nik horretarako mugikorretik deskonektatzeko aplikazio batzuk
aipatuko dizkizuet hurrengo minutuetan. Hasteko. Forest dalako aplikazioa. Normalean gaztelaniaz topatuko duzue. Forest mantente enfocado. Zuhaitz virtualak landatzea lagunduko bazintu, zein da Foresten helburua? Bazken finean, Forest aplikazio dala medio, zuhaitz bat aukeratuko duzue. Hasteko, hori lehen urratsa. Zeure buruari arreta jarri beharko zenuken denbora helburu bat. Hau da, zuhaitza hartu eta hasteko. 15 minutu jarriko ditut. Hau da, 2 minututatik 2 ordura zeuek nahi duzuen denbora tartea. Izan ere, denbora tarte horretan ezin izango duzue mugikorra erabili. Helburua bete beharko duzue. Hau da, 20 minutu mugikorra erabili gabe. Utz egiten baduzue, ez baduzue zeuen helburua betetzen, zuhaitza hil egingo da. Hori izango da Foresten helburua edo Foresten funtzionamendua. Zuhaitza bizirik mantendu azken finean. Azken finean nahiko aplikazio intuitiboa eta ulert erreza da. Konzentrazioa mantentzeko, aplikazioak blokeatzeko, erronkak pizkanaka lortzeko eta puntuak irabazteko. Azken finean, holako reset bat izango da, zeuen konzentrazioa eta mugikorrarekiko duzuen harremana pizkanaka jeisteko azken finean. Beraz, gogoratu, Forest dala medio, zuhaitz bat erein ezazue, konzentratu eta aurrera. Bestela, zeuen zuhaitza hil egingo da. Aplikazio gehiago. Digital Forest, Focus and Life. Hau da, smartphoneen mendekotasuna eta neke digitala murrizteko diseinatutako aplikazioa. Hau da, imaginatu, mugikorra 2 ordutan ez erabiltzea. Horretarako Digital Detox dalako aplikazioa. Arreta galerazten duten aplikazioak blokeatzeko, gailua bebai, mugikor osoa, denbora jakin batera blokeatzeko, azken finean, desintoxikatzeko, hau da, konzentrazioa ereiteko azken finean. Hau da, zeuen telefonoa blokeatzeko aukera eta blokeo hautsi ezina. Hau da, denbora tarte baten ezin izango duzue zeuen telefonoa blokeatu, naiz eta zeuen telefonoa blokeatu nahi. Beraz, hautsi ezina, erronkak edo desafioak plangintza, mailaka, distrakzio jakinarazpenak blokeatzeko aukera eta guzti hori pizkanaka errutina osasuntsuak irabazteko. Hor adibidez, aplikazioaren interfaz edo pantailaren adibidea jarri dizkizuet, nahiko intuitiboa eta erabiltzerrezala Digital Detox dalako aplikazioa. Azken finean, pizkanaka, zeuek deskonexioa bilatzeko erronkak topatuko dituzue. Hasieratik eta erronka zailak burutu arte. Aplikazio gehiago. Stay free. Uso del teléfono. Autokontrola eta produktibitatea hobetzeko. Aplikazioen erabilera mugatzeko, aplikazioen historiala kontsultatzeko eta baita ere, zeuek jarritako mugak eta erronkak betetzen ez badituzue,
alertak jasotzeko hain zuzen ere. Helburua ongizate digitala. Jarraitu eta mugatu erabilera eta aplikazioak. Normalean Android mugikorretan eta ordenagailuagaz ere konpatiblea da bai Chrome edo Firefox nabigatzaileetan. Azken finean, mendekotasuna murrizten lagunduko dizue. Zelan estadistikak jasoz, gehiegizko erabilera mugituz eta bai webgune zein aplikazioak blokeatuz. Azken finean, aplikazionek txostenak emango dizkizue estadistikak. Hau da, egunean edo astean aplikazio bakoitzari ematen diodan denbora estadistikak, mugak eta blokeoak. Hau da, notifikazioak ezabatu eta gogoratu multiplataforma. Hau da, zeuen ordenagailuagaz sintonizatzeko auskera. Hau da, Stay Free dalako aplikazionek zerdeko zeuek astean edo egunean erabiltzen duzuen bai minutu eta orduak estadistikak emango dizkizuela. Hau da, imaginatu. Facebooka egunean 11.000 aldiz ikusi dut eta 2 ordu. Instagram 8 alditan zabaldut eta 8 ordu. Hau da, estadistikak hain zuzen ere. Hora adibidez, pantailaren adibide batzuk jarri dizkizuet. Azken finean nahiko intuitiboa eta ulerterraza da. Acción das, tiempo en pantalla, bizitzaren eta telefonen arteko oreka. Hau da, pantalla eta denbora. Pantailari eskaintzen diodan denboran, aplikazioak erabiltzeko mugak eta desblokeoaren historia eta jakinarazpen blokeoa. Azken finean nahiko antzekoak dira guzti hauek. Hau da, pantailaren denbora kontrolatu eta kudeatu. Eguneroko eta asteko zeuen erabilaren estadistikak. Aplikazioen muga jarrik eta distrakzioen, hau da, jakinarazpen notifikazioen blokeatzaileare baita ere. Jarraipen zehatza, enfoke modua, hau da, gehien distraetzen gaituzten aplikazioen, hau da, hauek eteteko botoia, erabilean mugak, hau da, ezarri, egunean 2 ordu, egunean 4 ordu, ezarri zeuen mugak, eta baita interfaz eta irisgarritasuna, hau da, nahiko interfaz eta erabilera simplea. Hora adibide batzuk jarri dizkizuet, zeuek aplikazioa zeuen mugikorretan instalatzen baduzue, ikus dezazuen. Labur bilduz, azken finean gogoratu, aplikazio desberdinak ikusi ditugula, baina danak antzekoak direla. Beraz gogoratu, deskonexio digitala, detox digitala, hau da, askotan, pantailen aurrean egoten garenean, horrek geuan ondorio negatiboak dauzkala. Eta horren hartzean, zer dago deskonexio edo detox digitala delakoa. Beraz gogoratu, horrek ere ondorio kaltegarriak izan ditzakela, baina ondorio kaltegarri horiei aurre egiteko, detox digitala aurre egiteko eta deskonektateko aplikazio asko dauzela. Eta gaur nik batzuk aipatu dizkizuela. Azken finean, teknologia ez dugu geure bizitzatik kendu beharrez. Zein da gakoa eta non dago koska? Teknologia eta geure
osasunaren artean oreka bat topatea. Hau da, oreka osasuntsua aurkitzea, hor dago koska, eta beraz, hauze da aplikazio edo dietos digitalaren helburu nagusia. Eskerrik asko gaur, zuzenean gugaz, kazetaguneaz egoteagatik, gogoratu gure berri izan nahi baduzue aukera asko dauzkazuela, eta egin klik eta aldatu txipa. Adi egon zaitezte, izan ere kazetagunea, astero, erronka berriekin datorrelako. Egun ona izan dezazuela eta laster arte.